urte hortan, hizkuntza gaitasunarekin batera, bigarren gaia erabilera, bigarren ardatza. Hizkuntza gaitasuna erabilera txikimendua, bigarrena erabilera. Erabilera dugu, zalantzai gabe, euskal demolinguistikan datu gehien pilatzen dituen ardatza. Informazio asko daukagu, eragiketa ezberdinetatik erabilerari buruz. Hola, laburpen datu baten batzuk aipatzearren, kaleko erabilera, beak eta bidez neurtzen den erabilerak esango liguke euskararen erabilera 12-13 tarte hortan egongo litzakela azkeneko neurketan. Inkesta soziolinguistikoan begiratzen badegu zeintzuk izan daitezken euskara erdara baino gehiago erabiltzen dutenak, 300.000 lagun inguru izango lirateke ezaugarri horiek dutenak. Hori aurrez aurreko harremanak kontuan hartuta, seguraski edabide ikusen entzunezko, telebista, sare sozial, internet eta abarren konsumoa ere kontuan hartu ezkero kopuru hori jetxi ingo litzake. Informazio asko daukagu. Argi gerlitzen dena ere da euskararen erabilera ez dela maila berean ematen erabilera eremu guztietan. Inkesta soziolinguistikoan egoera eta mintzakide mota ezberdinen araberako datu asko biltzen dira, eta esan daiteke erabilera dagoela gutxi gora bera 10%aren da 18%aren arteko ibiltarte horretan. Dagoela eremuz eremukako erabilera gutxi asko. Bi salbuespen esanguratsuekin, batetik komunikabide ikusentzunezko telebista eta tankera hortako medioen konsumoa 110% hori baino desente azpirago dago, da eremu bat nabarmentzen dena euskerak duen pixu bereziki urriagatik, eta bestetik goitik nabarmentzen da irakaskuntza mundua. Bai jakina ikasgela barruan, baina baita ere ikasgela kanpoan. Hori da pixka bat, gure euskera gehien erabiltzen den eremua. Orokorrean ikusten da gaur egun jada gehiago erabiltzen dela euskera medio edo testuinguru formaletan, informaletan baino. Nolabait esateko gehiago erabiltzen dugula banketxera goazenean bikotekideekin gaudenean baino. Bilakaera hobea egonda ingurune formaletan, informaletan baino. Hori, datu orokor batzuk ematearren, bilakaerari buruz dauden iturri ezberdinek ez dute iturri irakurketa argi bateratu bat emateko aukera eskaintzen. Asko laburtuta, inkesta soziolinguistikoko informazioak ematen digun argazkia izango litzake, azkeneko 30 urtetan erabileran euskara indartzen joan dela, eremu guztietan, bereziki eremu formaletan, baina informaletan ere igo egin dela euskararen erabilera. Eta beste eiturri batzuk berriz, ez dute hori erakusten. Kale neurketek zehazki erakutsiko lukete 2001 urtera arte, 21. mendea hasi arte, euskararen erabilera gora egin zuela Euskal Herriko kaleetan, eta hortik aurrera bera egin duela pixka bat. Atzerakadaren irudia ematen digu ere telebistaren konsumoari buruzko dauden datu estadistikoek, eta eskola munduko aurren erabilera informalari buruzko dauden datu berrienak ere atzerakada bat erakusten duten. Guztiarekin. Ez dago oso erabileraren azkeneko urtetako bilakarari buruzko argazki argirik ateratzea ez dago. Iturri horietako bakoitzak errealitate ezberdinak neurtzen ditu batetik, ez da, gai ezberdinak neurtzen ditu, orduan, litekena da hori izatea alde horien arrazoia edo arrazoietako bat, eta bestetik daukagu ere metodologikoki eragiketa horietako bakoitza modu ezberdinean lantzen dela, lagin ezberdinekin, prozedura ezberdinekin, eta beste lan bat litzake aztertzea horiek sakon ikusteko benetan zein izan daiteken iturri ezberdin horiek batez etortzearen arrazoia. Datuekin eta datuen irakurketa zuzenarekin jarraitu baino gehiago erabileraren atalean garrantzitsuagoa iruditzen zaigu lantzea erabileraren eta gaitasunaren artean dagoen harremana. Gehien bat orain arte ikuspegi bat nagusitu izan delako Euskal Herrian, bai soziolinguistikan eta bai
euskalgintzan, eta, datuak begiratuta, agian beste ondorio batzutara iritsi gaitezkelako. Orduan, hasteko ikusiko dugu, zein izan den orain arteko ikuspegia, ezta? Orain arteko ikuspegia hor labur bildu dugu, eta uste dugu esan daitekela azken hamarraldietan ideia honen bueltan ibili dela asko euskal soziolinguistika, ezta? Erabilera gaitasunaren azpitik dago, horrela laburtuko litzake orain arteko ikuspegi hori. Euskara gutxi erabiltzen da dagoen hizkuntza gaitasunerako. Zertan oinarritzen zen ikuspegi hau? Ikuspegi hau besteak beste, batzutan modu implizitoan eta bestetan modu esplizitoan oinarritzen zen demolinguistikan, demolinguistikak emandako datuetan. Eta tankera ontako irakurketak egiten ziren, ezta? Euskera hitz egiteko gai direnak, euskaldunak 30% baldin badira, eta euskeraren erabilera baldin badago 12,6an, adibidez, koska handia dago, eta horrek esan nahi du, gutxi erabiltzen dela, hizkuntza gaitasunean indartsu gaudela, eta erabileran ahul, eta gutxi erabiltzen dela euskera, dagoen hizkuntza gaitasunerako. Baliagarri alda alderaketa hori, hau da, hizkuntza bat, euskera gure kasuan, zenbatek dakien kontuan hartuta, eta hori 1% bidez adierazita, eta erabilera beste 1% bidez adierazita, baliagarri alda alderaketa hori. Zuzenean erantzun baino, pixka bat atzerrira joko dugu, Kataluniako datuak ekarri ditut, baina beste edozein tokitakoak ekarri genitzaken. Katalunian, azkeneko, orain argitaratuko da Laster 2023ko inkesta, baina orain arte argitaratutako azken hau dugu. Hitz egiteko gai dira 81%. Ohizko hizkuntza katalana dutenak dira 36%. Orduan, hau ikusita esan genezake, hauek Euskal Herrian daukagun arazo bera dakate katalanek, ezta? Gaitasunean indartsuago daude eta erabileran ahulago. Etortzen bagara gurera, lehen ikusi dugu Euskal Herriko konparazio bat, Gipuzkoara etorriko gara, 2021ko datuekin, eta euskaraz hitz egiteko gai dira 97%, erabilera 130%. Beraz, hemen ere, gaitasunean indartsu, erabileran ahul. Hau da, orduan daukagun erazoa. Baina, ikus dezagun, Gipuzkoan, badago euskaraz aparte beste hizkuntza bat, ez da, desente erabiltzen dena, eta zer gertatzen da hizkuntza horrekin. Gaztelania dakitenak, ez dago datu zehatzik, 95 jarri dut, ez dago datu zehatzik, baina ez da urruti biliko. Gaztelania dakigunak 95 gara, eta erabilera dago 76an. Orduan, gaztelaniak ere arazo hori du Gipuzkoan, gaitasunean indartsu dago, baina erabileran ahul. Zer gertatzen da? Modu horretan eginda alderaketa beti, bi hizkuntza indarrean edo sozialki esanguratsuak diren eremu guztietan aterako zaigu beti handiagoa dela ezagutza erabilera baino. Hartu dezagun hau adibidez. Noiz posible alda erabilera gaitasuna horrela neurtuta, ezagutza horrela neurtuta berdintzeko beharko lirake bi baldintza. Euskaldunak aparte, guztiz modu isolatuan erdaldunekiko aparte bizitzea, bat, eta bi, euskaldunak beraien artean daudenean beti, salbuespenik gabe, euskeraz egitea, ezta? Eta orduan iritsiko litzake berdintzea, berdinketa batera, gainditzea inoiz ez. Orduan, azkenean, datuak modu hontan irakurtzea edo modu hontan irakurtzetik ondorioztatu nahi izatera gaitasuna edo erabilera zer dagoen indartsuago, da ibilbidea handirik ez daukan azterketak egiteko modu bat. Orduan, behin hortik abiatuta posible alda. Berez bada gai garrantzitsu bat, hirukote hortan, gaitasuna erabilera eta atxikimendua, gauzak nola dauden, beraien artean alderatu alizatea, bai da garrantzitsua hizkuntzaren egoera soziala zein den definitzerakoan. Orduan, posible alda, nola egin posible? Saiatuko gara pixka bat, saiatu gara alderaketa hori posible egiteko bideak urratzen. Eta hortarako jo dugu, pixka bat teoria soziolinguistikoak eta zehazki psikolinguistikak gaiari buruz esaten duenera, ezta. Zer esaten zaigu bi gai hauei buruz, edo bi alderdi hauen harremanari buruz, esaten zaigu argi eta garbi harremana aldebikoa dela, erabilerak eragiten duela hizkuntza gaitasunean, eta gaitasunak eragiten duela erabileran. Orduan daukagu lehenik erabilerak hizkuntza gaitasunean duen eragina.
Eta hori laburbiltzeko, esan dezakegu, hizkuntza erabilera dela hizkuntza gaitasunaren motorra. Hasteko, jabekuntza prozesuetan, hizkuntzak ikasteko prozesuetan, nik ezin dut ez dakidan hizkuntza bat ikasi erabili gabe. Erabili beharko dut bai pasiboki, hizkuntzari entzunez, eta erabili beharko dut aktiboki. Erabili gabe ezin dut hizkuntza bat ikasi. Hizkuntza bat ikasteko motorra erabilera da. Eta hizkuntza bat badakidanean, erabiltzen ez badut, zer gertatuko zait? Poliki hizkuntza hori hortan dudan gaitasuna ahuldu ingo dela. Eta iritsi, normalean, hizkuntza hori kamustu egingo da, edo erdoildu egingo da nire espainetan. Geroz eta eskatxago egingo dut, eta iritsi naiteke ahaztea ere. Alderantziz, dakidan hizkuntza bat asko erabiltzen badut, orduan eta trebeagoa izango naiz hizkuntza horretan. Zenbat da gehiago erabili, orduan da gaitasun garatuagoa. Beraz, hori, erabilera da hizkuntza gaitasunaren motorra. Honi lotuta, hemen lerroburu bat, gaur egun euskaldun gehienek gehiago erabiltzen dute erdera euskera baino. Inkesta soziolinguistikoko datuak landuta, esan dezakegu euskera erdera baino gehiago erabiltzen dugunak, izan gaitezkela 300.000 lagun inguru. 13%. Orduan, zer dakar euskaldun gehienek euskera baino erdera gehiago erabiltzeak? Euskaldun horien kasuan, beraien eguneroko praktika linguistikoak, beraien erdal hizkuntza gaitasuna sendotzen duela euskal gaitasuna baino gehiago. Eta horrekin, lehen ikusitako banaketa, zehazki euskaldunen artean gehiago izatea erdera zerrezago egiten dutenak, euskera zerrezago egiten dutenak baino, hori elikatzea eta hori iraunkortzea dakar, ezta. Alderantziz, 300.000 lagun inguruk, beraien praktikarekin, esan behar da, segurazki kalkulauek daude eginda, komunikabide, ikusentzunezko, internet, sare sozialen konsumoa kontuan hartu gabe. Hori hartuko baliz, segurazki kopuru, segurazki ez, zalantzari gabe, kopuru hori urritu ingo litzake. Baina, edozein kasutan, euskera gehiago erabiltzen duten hiztun horiek, ari dira, beraien praktikarekin, beraien euskal gaitasuna sendotzen. Baina, esan dakoa, joera orokorra da, euskaldun gehienek gehiago erabiltzea erdera. Gero ikusiko dugun bezala horrek zerikusi zuzena du erabiltzeko daukaten aukerarekin. Orduan, zentzu honetan da lehenengo eragin argia, erabilera da hizkuntza gaitasunaren motorra. Goazen beste norabidera, eta bigarren norabide hori hizkuntza gaitasunak erabileran duen eragina, bereziki interesatzen zaigu lehen planteatu dugun gaiari buruz hitz egiteko. Hau da, jakiteko ia dagoen hizkuntza gaitasunerako euskera asko edo gutxi erabiltzen den. Hori jakiteko, bigarren norabide honen azterketa bereziki da esanguratsua. Eta hori laburtzeko jartzen dugun esaldia da, hizkuntza gaitasuna da erabileraren zorua. Erabilera bat izan dadin, nahitaezkoa da hizkuntza gaitasunaren aldetik zoru bat egotea. Nik ez dakit txineraz eta ezin dut txineraz hitz egin, ezta? Ezin dut, ez daukat hizkuntza gaitasuneko osagai hori, beraz erabilera ezin da gauzatu. Eta ez dut bakarrik nik jakin beharko, hizkuntza hori erabili ahal izateko eta behintzat erabilera praktiko bat izateko, nik jakiteaz gain, nire mintzakideak ere jakinin beharko du, hizkuntza hori erabili ahal izan dezadan. Orduan, gai horren inguruan arituko gera ondoren, eta laburtuta, 2 puntu hauetan sakonduko gera, esango dugu hizkuntza gaitasunaren zoruak baldintzatzen duela erabilera 2 modu esanguratsu hauetan. Batetik daukagu, kolektibo, talde, eremu jakin bateko hiztunen hizkuntza gaitasunaren araberako osaerak dakarrela hizkuntza bat eta bestea erabiltzeko nahitaezkotasun eta aukeren egitura bat, dago hori batetik, eta bestetik dago erosotasunaren bulkada. Erosotasunaren bulkada da, elebidunek baldutela joera bat dakiten hizkuntza, errezen hitz egiten duten hizkuntza, bestea hizkuntza baino gehiago erabiltzeko joera, berezko joera bat. Orduan 2 puntu hauek ikusiko ditugu. Nahitaezkotasun eta aukeren egitura. Nahitaezkotasun eta aukeren egituraz ari gerenean zertaz ari gara.
errexena da maila mikrotik abiatzea, ez da? Hau, Txillardegik bere eredu matematikoan ondo azaldu zuen. Egoera mikro errezenetik abiatuta, ni bikotean baldin banago, eta ni elebiduna izanik nire bikotekidea euskaldun elebakarra baldin bada, nahita ez euskeraz hitz egingo dugu. Horrez da egongo erabiltzeko bi hizkuntza erabiltzeko aukerarik. Gaztelania nire kasuan ez zait erabilgarria izango. Nahita ez euskeraz egingo dugu. Nire bikotekidea aldiz, ni elebiduna izanik, bera erdaldun elebakarra bada, hor nahita ez egin beharko dugu gaztelaniaz, ez da? Bi kasuetan, esan daiteke, egoera mikroetan, elebakarrak elebidunari hizkuntza inposatu egiten diola. Nahita ez, elebakarraren hizkuntza erabiltzen da, egoera hortan komunikazioa emango bada. Bestela ez da komunikaziorik emango. Bi egoera horiek, bi egoera horietan nahita eskotasun egoerak ditugu, derrigortasun egoerak. Eta azkenik, ni elebiduna baldin banaiz, eta nire bikotekidea ere elebiduna baldin bada, orduan bai, aukera izango dugu euskeraz hitz egiteko edo gaztelaniaz hitz egiteko. Batean euskeraz erabat egiteko, gaztelaniaz erabat egiteko, edo tartean nahi dugun kombinazio eta neurritan hizkuntza bat eta bestea erabiltzeko. Hau da pixka bat maila mikroan dagoen ikuspegia, ez da? Maila makroan horrek nola funtzionatzen du? Horrela hurbilpen zakar xamar bat eginda, hartzen baditugu lehengo datuak, Euskal Herriko hizkuntza gaitasunari buruzko datuak, modu honetan ere multzokatu ditzakegu, ez da? Eta esan dezakegu, Euskal Herrian badaudela 2 milioi hiztun, hiztunen 170, gaztelaniaz edo frantsesa besterik erabili ezin dezaketena, edo euskera hitz egiteko gai ez direnak, baditu 12.000 hiztun euskeraz hitz egiteko bakarrik gai direnak, eta baditugu erdian 800.000 hiztun, 130, hizkuntza bat eta bestea hitz egiteko gai direnak. Hau da pixka bat gure oinarrizko egitura. Ari gara aztertzen hizkuntza gaitasunak nola eragiten duen erabileran, eta hau da gure zorua. Eta orduan zer gertatuko da? Maila mikroan ikusi dugun logika horri jarraituta, hauek beti euskera zingo dute. Eta hauek, elebidunak, hauekin daudenean euskera zingo dute. Hori daukagu batetik. Nahitaezkotasun egitura euskararen aldeko nahitaezkotasunari dagokionez. Hauek berriz beti erderaz egingo dute. Eta normalean elebidunak beraiekin daudenean ere beti erderaz egingo dute, ezta? Komunikazioa emango bada. Eta azkenik, hiztun hauek, elebidunak beraien artean daudenean, elebidunarekin elkartzen denean, hemen posible izango da, bai euskeraz egitea, eta bai gaztelaniaz edo frantsesez egitea. Hau da orduan oinarrizko ideia. Inkesta soziolinguistikoan, beste gai askoren tartean, oso ondo jasotzen da informazioa hiztunen harreman sareari buruz. Galdetzen zaie bertan elkarrizketatuei, beraien harreman sareko osagai nagusiek euskeraz badakiten edo ez dakiten. Hau da, galdetzen zaie, elkarrizketatuari galdetzen zaio, eta zure amak baldaki euskeraz, eta zure aitak, eta zure seme alabak, eta zure anai arrebak, eta zure bikotekideak, familiari buruzko argazkia. Eta berdin, galdetzen zaio, eta zure lagunetatik, lagunek baldakite euskeraz, edo ez, eta zure lankideek, eta normalean juten zeran dendako dendariek, eta abar. Orduan, informazio guzti hori kontuan hartuta eta ustiatuta, iritsi algera, egitea hurbilpen bat egitera, hiztun bakoitzak duen harreman sarean ze aukera duen euskera erabiltzeko. Noski, errealitateak askotarikoak dira. Badaude hiztunak bere harreman sarea ia erabat euskalduna dutenak, eta horiek bere erabiltzeko eukiko duten euskera erabiltzeko aukera aurrez aurreko bere eguneroko harremanetan izango da oso handia, egunetik gertukoak kasu batzutan, bere senide guztiak euskalduna dira, lagunak euskalduna dira, lankideak, bai, eta baditugu beste muturrean euskaldunak
euskara erabiltzeko oso aukera justu daukatenak. Familia demagun erdaldunak dute, lankideak ere, eta abar, ezta? Orduan, hala ere hori dena kontuan hartuta, atera daiteke zein dan pixka bat joera orokorra. Eta hortik abiatuta iristen gera irudi honetara, grafiko honetara. Honetan zer erakusten da? Interakzio, elkarrekintza arruntetan, eguneroko elkarrizketa ekintzetan, Euskal Herrian gaur demagun. Egoera arrunta guztia kontuan hartuta, zenbaitetan da posible euskeraz egitea, eta zenbaitetan da posible erderaz egitea. Hori da grafiko honek jasotzen duen. Eta zer ateratzen zaigu? Egoeren 80%etan, hiztun guztiak kontuan hartuta, jakina, erderaz dela nahita ez. Hemen sartzen da noski, erdaldun guztien jarduna, eta elebidunok erdaldunekin gaudenean daukagun jarduna. Hori ere erderaz, nahita ez erderaz delako. Nahita ez euskeraz den zatia, 1% izango litzake, hau da, euskaldun hutsek egiten duten jarduna eta elebidunak beraiekin gaudenean egiten duguna. Eta azkenik daukagu beste 19% zati bat. Egoera arrunten 19%. Nun euskera eta erdera erabiltzea posible den. Hauek dira egoerak, nun mintzakideak, egoera egiten implikatuta dauden mintzakideak elebidunak diren. Hau da hiztun guztiak kontuan hartuta. Euskaldunak bakarrik kontuan hartuko bagenitu, ateratzen zaizkigun kopuruak dira, gutxi gora bera, 3 egoeratan Euskaldunak posible duela euskaraz egitea, baina beste zatian, 3 batean ez duela posible. Orduan, hau da, nahitaezkotasun eta aukeren egituraren laburpena edo Euskal Herrirako, ezta. Orduan, honek zer esan nahi du? Euskararen erabilera maksimoa, egungo sareekin, egungo hizkuntza gaitasunaren banaketa kontuan hartuta, eta harreman sareak nola antolatzen diren kontuan hartuta, euskararen erabilera gehienez izango da 20%. Bi multzo hauen banaketa. Euskararen erabilera posiblea hori baina handiagoa izateko, gertatu beharko litzake bi gauza hauetako bat. Edo gaur egun erdaldunak diren gizarteko sail batzuk euskalduntzen dira, eta orduan erabiltzeko aukera hori handitu egingo da, edo bigarrena euskaldunak gure gana gehiago biltzen gera, gure harreman sareak trinkotzen dira, eta horrek ere igoarazi lezake neurri batean kopuru hori. Edozein kasutan, erabilera maksimoa hori izanik, iturri beraren arabera, inkesta soziolinguistikoan oinarrituta atera dugun erabilerari buruzko adierazlearen arabera, erabileraren aitortua bataz besteko 17%koa litzateke. Hau da, desiente gertuago maksimo posibletik, minimo posibletik. Nahitaezkotasun eta aukeren egitura. Orduan ikusten dugu, egitura horrek baldintzatzen duela izugarri euskararen erabilera posiblea, eta erdera erabiltzea ia egoera guztietan posible den bitartean, euskara erabiltzeko aukerak askoz ere murritzagoak direla, zergatik lehen ikusi dugun hizkuntza gaitasunaren araberako banaketa horrengatik eta harreman sareen osaketa errealarengatik. Orduan, esaten gendun, ari ginen aztertzen nola eragiten duen hizkuntza gaitasunak erabileran, eta lehenengo genuen nahitaezkotasun eta aukeren egituraren gaia, ikusi berri duguna, eta bigarrenik daukagu erosotasunaren bulkada. Hor jartzen dugu pelotari baten irudia arrazoi bategatik. Gai honi buruz metafora interesgarri ezberdinak daude euskal soziolinguistikaren literaturan, bat aukeratu dugu, Gotzon Garaterena. Gotzon Garatek esaten zigun, hiztun elebidunak hizkuntza bat ala beste aukeratzerako orduan, abiatu gaitezen irudiontatik. Hiztunek egiten dute pelotariek bezala. Eta nola egiten dute pelotariek? Gotzonek esaten digu, pelotaria eskubia baldin bada, eskubi zemango dio aldun guztietan. Eta ezkerrez emango dio bakarrik beste aukerarik ez daukanean. Pelota txokora bidaltzen diotenean, tankera hortako egoeretan. Hau da, honen atzean dagoen logika oso argia da, ezta? Nik egoera komunikatiboetan helbururen bat bilatzen dut. Norbaiti informatu, edo nahi dut norbait ideia baretaz konbentzitu, adibidez, edo nahi diot norbaiti parrea eragin, edo nahi dut norbait iraindu. Berdin da, egoera komunikatibo bakoitzean, nik eukiko dut nahi bat, gogo bat, helburu bat. Eta helburu hori betetzeko bi tresna baldin baditut, eta bata bestea baino eraginkorrago baldin badut,
helburuak errezago beteko ditut normalean tresna hori ibilita beste erabilita baino. Eta alde hortatik, bi hizkuntza baldin badakizkit eta batean errezago moldatzen banaiz, ez da harritzekoa hizkuntza horretara gehiago jotzea. Bueno, hori pixka bat Gotzon Garatek usten digun gogoeta. Eta datuetara jotzen badugu, argia da, Gotzonen ideia hori funtsezkoa dela. Hartzen badugu euskeraren erabilera zerren arabera aldatzen den, oso argi ikusten da, lehen ikusi dugun euskaldunen arteko banaketa horrek eragin argia duela erabileran. Askoz ere gehiago erabiltzen dutela euskal elebidunek, euskera zerrezago egiten duten hiztunek euskera erabiltzeko aukera dutenetan oso modu handian aritzen dira euskeraz, beraien jardunaren parte txiki bat bakarrik da erderaz erabiltzeko aukera daukaten egoera kontuan hartuta, eta aldiz erderaz errezago egiten duten elebidunek gehiago egiten dute erderaz euskeraz baino. Askotan, lehen ikusi dugunaren arabera aukerarik ez daukatelako, baina aukera daukatenean ere gehiago jotzen dute erderara euskerara baino. Beraz, hau da errealitatearen osagai nahita ez begiratu behar dugun eta konturatu behar geran osagai bat. Orduan, hau ere kontuan hartu beharko dugu, esateko hizkuntzaren erabilera, euskeraren erabilera gure kasuan, handia den edo txikia den, ezta. Alderdi honi ezin diogu bizkarra eman, baloratzerako orduan, ezta. Euskeraz asko aritzen geran edo gutxi aritzen geran. Orduan, hau baloratzeko kalkulatu dugu erabilera erosoaren erreferentzia. Zer da erabilera erosoaren erreferentzia? Lehengo grafiko honek esaten digu, badaude egoera batzuk nun nahita ez erderaz egingo dugun, eta beste batzuk nun nahita ez euskeraz egingo dugun, ezta? Bueno, hori ontzat eman dezagun. Orain lantzen ari geran erreferentzia honetan zer landu nahi dugu, jakin nahi dugu, zein izango litzake euskeraren erabilera maila, baldin eta euskera edo erdera biak erabiltzea posible den egoera komunikatiboetan, hiztun bakoitzak erabiliko balu, hiztun elebidun bakoitzak, hemen elebidunak daude implikatuta, erabiliko balu errezen zaion hizkuntza. Hau da, euskal elebidunak, euskera zerrezago egiten dutenak, beti euskera zarituko balira, euskera zaritzeko aukera dutenean, eta erdal elebidunak, erdera zerrezago egiten duten horiek, bi hizkuntzak erabiltzeko aukera duten egoera guztietan, sistematikoki erdera egingo balute. Nik egingo dut, Gotzon Garateren metaforari jarraituta, bakoitzak bere eskuonarekin jokatuko du beti. Zein izango litzake horrela kalkulatuta euskararen erabilera egongo litzateke 9%, eta iturriberaren arabera 17% dago. Dexente gorago. Horrek zuzenean eramaten gaitu hemen jartzen dugun ondorio ontara ez da. Dagoen hizkuntza gaitasunaren zoruak ezartzen dituen baldintzetarako, bai erabiltzeko aukerari dagokionez, askotan ezin da euskara erabili, eta kitxo, ez da? Hori batetik kontuan hartuta, eta bestetik erosotasuna kontuan hartuta, dagoen erabilera maila handia da. Hemen ñabardura pila bat egin beharko lirake. Adibidez, jakina da, deno dakigu, salbuespenak badaude. Gaur egun euskeraz errezago egiten duten hiztunen multzoa hartzen badugu ere, euskal elebidunena, zalantzari gabe, hoietako askok, egoera ezberdinetan, egoera jakinetan, mintzakidear ez dakizein delako, dela elkarrizketa gaia ez dakizein delako, arrazoi ezberdinengatik, askotan, o batzutan, euskera erabiltzea posible izan da ere, erderara jotzen dute. Hori errealitate bada, eta hori, aztertu beharreko gaia da soziolinguistikaren ikuspegitik ere, zergatik gertatzen den hori gaur egun. Baina, maila orokor batean hartuta, eta pixka bat demolinguistikan ari geranean, tankera hontako ikuspegiak landu behar dira, zalantza handi gehiri gabe esan daiteke, gaur egun euskera zerrezago egiten duten euskaldun horiek erderari ematen dioten zatia baino, dexente esanguratxoagoa dela, erderaz errezago egiten duten elebidunek euskerari ematen diotena. Hau da, askoz ere arruntagoa edo sarriagoa da gaur egun erderaz errezago egiten duen elebiduna euskeraz aritzea,
euskeraz errezago egiten duen elebiduna erderaz aditzea baino. Hau pixka bat nik uste dut denok ezagutzen dugula, ezta? Denak ezagutzen ditugu Euskal Herriko zonalde batzutan bestetan baino gehiago, hiztun horiek bi hizkuntzak jakin baino erderaz errezago eginda ere, euskeraz jo eta zu aritzen direnak, ezta? Euskaltzaleak dira, eta naiz eta erderaz errezago egin, hor da biltza, beti bere ezkerreko eskuarekin, euskeraz, ezta? Euskeraz, denak ezautzen ditugu horrelakoak. Normalean, horrelako milaka batzuk ditugu, ezta? Ez da arruntena, erderaz errezago egiten duten euskaldunen artean ez da portaera arruntena. Baina bada portaera nahiko desente arruntagoa, erderaz errezago egiten duten horiek, egoera jakin batzuetan euskeraz egitea. Batek egingo du agian lanean, edo beste batek egingo du lagun artean, adibidez. Eta horien artean oso portaera arrunta, edo arrunt xamarra da, zehazki seme-alabekin, edo aurrekin, edo ilobekin, edo gertuko umeekin, belaunaldi berriekin euskeraz egiten alegintzea, euskeraz egitea. Eta hori, hori da gure errealitate soziolinguistikoak duen alderdi oso positibo bat, ezta? Berez, hau bera da positiboa, hau da, eroso zaiguna baino gehiago egiten dugu euskeraz. Hau da, badago alegin bat, badago nahi bat euskera erabiltzearen alde errealitate honetan eragiten duena.